Microphone check, 1, 2. I'm smoking over till it hurts you. I think you're going away out there. Mitologia, gaur kulinaren gobizia. Mitologia, itxasoa lumazen gora iragia. Ongi etorri Euskal Herrira, zatozte jaukerien egia. Gu hor gira, begira, joaldunak deitzen gira. Joaldunak hemen dira negua bukatzeko, txilintxak bat dituzte agabotxa egiteko, badute trikota bat ez oztaukaiteko, hori dena egida da hartza esnatzeko. Sorginak gira eta gu badugu erratza, suaren inguruan egiten dugu dantza, gure gatua idetzen da kexa, guk maite dugu gau beltza, guk egiten dugu abrakadabra, atzo bazin izan ditugu ha. Guk erratzarekin egiten dugu marra, gure pozioak badu belartxarra. Maria animalekin etortzen da, eta ere udan berritzeldu da, bere laguna deitzen da Buda. Azaroan bere etxera berri joaten da, bere oiana da bere etxea, oso handia eta luzea, biziki maite du ipar haizea, eta naturak duen kolorea. Zezer gori da zinez kementsua, berak maite du ematea sua, baina da zinez indartsua, euskal mitologian da boteretsua. Mitologia, gaur kulinaren gobizia. Mitologia, itxasoa lumazen gora iragia. Iragita eguzki amalurren alabak, lurraren gainean egiten dituzte lanak. Hotza, beroa, tristura, argia, guk maite dugu euskal mitologia. Begira, gugira lamiak, oinak ditugu biziki handiak. Ilea horazten, ez gira izusiak, supereterak, ez gira bitxiak. Begira, erio gestoa, eta handia da, zu bezalakoa, bere buru gainean, orduaren noa, norbait izea, bere ganadoa. Gure ode laguna da ere ez egina, zerua beti zuria eta urdina, eguzkia badenean ez da berdina, ekaitza badenean ez da atsegina. Mitologia, gaur kulinaren gobizia. Mitologia, itxasoa lumazen gora iragia. Hortzek ez ditu maite pertsonak, baina maite ditu hortzadarrak. Bera sarkatzen ditu sorginak, beri laguntzeko hartzen ditu laminak. Begiratu norren, olentzero, guri ematen dizkigu opariak urtero. Estresatua da, egunero, zente eskolara, joaten da gero. Olentzero kurtero, ekartzen du ikatza, eta Mari Domingik egiten du dantza. Olentzero du, aurpegia beltza, olentzerorekin guk badugu xantza. Tartalo maite ditu mendiak, begi batekin jaten ditu argiak, eta ikosten ditu otxorotziak, baditu zango handiak. Mitologia.